Eta oin jarraian, bikote bakoitzak 8 pausoko fandangoa eta 8 pausoko harina eskeniko eskue. Osea, mesedez, lehenengo bikotia, igo holtzara. Lehenengo bikotia, Izaro Arandia eta Hegoa Aizpurudia. Izaro eta Hegoa, Azpeititik datoz, 16 urte dituzte, eta aurtengoa da beren lehen denboraldia nagusien mailan. Baina gazteen mailan hainbat txapelketetan parte hartutakoak dira. Euren irakaslia, Luis Alberdi, beltza da.